Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun umiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakidula jainko guztiz antzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gehitzala betiko bizitzala. Egin dezagun otoiz, jainko guztiuna, egizu gure aurreriagatik erortzen eranok, bizi berri gaitezela, zure seme bakarren bekaldiari esker, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna, ona nik eusten diodan nire zerbitzaria, atsegi zaidan nire aukeratua. Honengan ipini dut nire espiritua, begak ekarriko die zuzen bidea atzerriei. Ez da deabarka hariko, ez du oiuka itzelingo, ez du kaleetan entzuneraziko bere mintzoa. Kainabera pizzatua ez du hautsiko, doi piztua dagoen metxa ez du itzaliko. Zuzen bidea ekarriko du, ez du etxiko, ez da hautsiko. Zuzen bidea lurrean ezarri arte. Uarteek itxaron dutenaren legea jarri arte. Honela mintzo da jainko jauna, zerua egin eta edatu zuena. Lurra sendotu eta landareak eman zizkiona. Lur gainean biziren herriari arnasa eta handabiltzanei atxa eman ziena. Nik jaunak zuzentasunez dei egin dizut, eskutik hartu zaitut, herri baten elkargo izateko. Atzerrien argi izateko aukeratu zaitut, itxuen begiak zabalditzazun, giltzapetuak espetxetik atera eta kartzelako ilunpetan daudenak askaritzazun. Jaunak esana. Erantzun salgoa, jauna dut argi eta salbamen. Jauna dut argi eta salbamen, nork ni beldurtu. Jauna biziaren babes, nork ni izutu. Jauna dut argi eta salbamen, nire aragia jateko gaiztoak zaizkidanean kontatzen, nire etxai eta alegioak irristatzen dira eta erortzen. Jauna dut argi, jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Juanen liburutik. Paskoa baino segi lehenago, Jesus Betaniara etorri zen, han bizi zen Lazaro, Jesus ekiden artetik biztu zuena. Otordu bat eman ziotena, Marta zen saritzaria eta Lazaro paskalarretako bat. Mariak libra bat nardo jatorrezko gantzu usain gozoduna, balio handiko hartua, oinak gantzotu zizkio Jesusi eta bere ilea datxez xukatu, eta etxe guztian usain gozoz bete zen. Ikasletako batek, salduko zuen Judas Iskariotek honela esan zuen. Zergatik ez da saldu gantzu usai gozotu hori 300 denariotan behar zuen emateko. Hori esan zuen ez behar zuen aholaz, lapurra zelako baizik eta poltsa bere gain izanik ara botatzen zutenetik beretzat hartzen zuelako. Eta Jesusek esan zuen, utzi ezaiozu, gorde dezala gantzu hori nire hilobiretzen gunerako. Behartsuak izan ere, beti dituzu zuekin, ni ordea ez dauzue beti izango. Judutar asko jakin zuten zegoela, eta etorri ziren, ez Jesus
Jesusengatik bakarrik, baita hilen artetik piztu zuen Lazaro ikusteagatik ere. Apaiz nagusiek Lazaro ere hiltzea erabaki zuten. Judutan asko, hura zelatan, haiengatik alde egiten baizuten, eta Jesusengan sinisten. Jaunak esana. Gauza polita da, Jesusek bere adiskideak bazituela ikustea. Egia da, mundu guztia maite zuela, danak bihotzetik tratatzen zituela, denei laguntzen saiatzen zela, gisa guztitakoak onartzen zituela, eta bereziki esan genezake baztertuenekin gehien egoten zela. Ikus dezakigu, garaiakako bizien etxetan, farisearen eta olakoen etxetan, baina askoz gehiagotan ikusten dugu edo zergalarien etxeetan, edo garaiakako atzakitarak edo pekatari bezala konsideratuekin edo olako jendekin ikusten dugu Jesus. Baina, nonbait oso bere lagunak ziren, 3 senide hauek, Lazaro, Marta eta Maria. Behin baino gehiagotan agertzen zaizkigu esatu baterako, Jesus bisita nahiatu, eta Marta gauzak preparatzen hasi, eta Maria Jesusekin hizketan gelditu zenean. Eta evangeliotan agertzen zaigu, errealitate hori agertzen zaigu baita ere, familia Jesusek gaixorik zegoenaren berri edukizuelarik eta gero aiatu, eta hilda zegoen hartan. Gero Jesusek piztuko zuen hor agertzen zaigu Jesus negarrez, esan genezake oso momentu berezia, ez da askotan negarrez agertzen Jesus, eta oitako bat hortxe dugu. Eta agertzen zaigu gaurko honetan. Jesusek egindako mirariaren ondoren gertatu zen esaten digu, Joanek esaten digu, Lazaro bazkaldarretako bat Jesusek hilen artetik piztu zuena. Modutan esaten digu Joanek. Beraz, mirariaren ondoren gertatutako bisita izan duzan. Amistad ez daukan, jakina, evangeliotan ez da agertzen, Jesusek egunero egiten zituen gauza guztik, ez dira halako eguneroko bat bezala, baizik eta gauzarik aipagarrienak. Eta horietatik ulertu behar dugu, edo ulertu dezakegu nolako bizimodu ontzen zuen Jesusek. Eta besteak beste ikusten dugu oso lagun bereziak zituela. Lazaro, Marta eta Maria. Eta bidontzat ederra da. Orduan ikusten dugu gorkoan Mariak halako perfume berezi bat erabili zuela Jesusi hankak garbitzeko. Inguru hartako ohitura zen bezala ongi etorria egiten zitzaion pertsona bati hankak garbitzen, sandaliak tarten eta sartzen ziren bidean hausa eta zikinkeri guztiek jendea oinez ibiltzen zen eta hanka zikinekin aiatzen ziren etxeetara. Orduan, harrera ona egiteko modua zen hankak garbitzea. Normalen urarekin edo ura esketik hankak garbitzeko. Eta Mariak erabili zuen perfume garesti bat. Moduetan pentsatu ezakigu bere adiskide handia zan, baina gainera izugarrizko eskerrona sentitu da zuten bere anaia hilen artetik piztu zuelako. Horregatik, bihotzetik eman zion zaukan gauzik hoberena. Horrela nagustu diguzen eskerrona, maitasuna, adiskidetasuna ze gauza ederra den. Eta orduan Judas haitu dugu kejatzen, asarren. Eta halako aitzakia bezala bilatzen, esanez, hori pobre eman izan bagie, asko zobeto, lehenko gineke, nola baitereko aitzakia bilatu zuen. Joan eta Joanekin atzi zuen hauia, Jesusen ebilotza eta Kristoren ondoren, eta nonbait, halako Judas zuen oso gogoko, eta esaten dugu, ez zuen esan, behartxuen jolaz, baizik eta lapurra zelako. Esaten digu Joanek, eta diru hori berarentzat hartu nahi zuelako goizena. Baina oso polita da Jesusek nola erantzuten duen patxada edarrean. Utzi ezaiozu,
eta behartsuak beti dituzue zuekin, ni ordea ez nauzue beti izango. Jesusak estimatu zuen batez ere intentzioa, amistadea, harrera ona egiteko borondate hori. Guk ere eskatzen diogu Jesusi, Lazaro, Marta eta Maria bere adiskideak izan duziren bezala, gu ere bere adiskide izan gaitezela. Guk ere beti bihotzetik harrera ona egin dezakegula. Eta egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan gaixorik dauden guztien alde. Jaungoikoak bere indarra eta albada osasuna ematen zaizkien eskadezakegu jaunari. Eskatuko dugu baita ere, gure irakoen alde, gaurko meza santuan bereziki, genka zenaren alde jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde ezan eskadezakegu jaunari. Entzuna eta bihotzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Afaldu berdin kabezaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztiok kontatik. Hau nire oguraren kalizatata, itun berri eta betiko abengo da. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizure hau nire ogaitare. Hau da, sinitxmenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen ongiretza eta piztuera konparatuz, biziaren ongia eta salbamenaren kabiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldalean zure sarritzari onartu behituzulako. Eta apanik eskatzen duzugu Kristoren gorko zodoak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zuten izan, eramazun gaitasun zela Frantzisko Deita Santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaroten duen gure segideak, genka eta ikako guztiak argitzazu zure orpegiak erditan. Errokizak izkigu arren, guztiok betiko bizitzen itxidezagun. Kangoikoaren ama Maria Goratsuarekin, San Jose, bere senarregin apostolu santu egin eta kristatu guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoikoa guztiekun horri Espiritu Santuarekin batean, osure eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta irakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure eta zerbaiten zeraman, santu izatetik zure izena, etormeni zure reino, egin beri zure nahiara zeruan bazera lurrean, emai duzutau egonotako ugia, markatu gure ezorrak, guk ere goizok nahi markatzen dugu ezkero, eta ez guten eta atera gaitza zuen jauna, gaitz guztietatik. Emai duzu batera gure dumotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaitu dela. Jesu Kristo gure jauna zuzena apostoluek bakarrizuen dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinistrenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala, eman duzu elizari pakea, eman batasuna, errege bizitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, bai zure pakea ekarri. Kangoikoaren bildotxa, izoketzen dizu. Ona hemen, kangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatuak entzen duena zoriotsuak jaunaren nahi dituak. Jaunari izan zinozun itxer esatzeko,
egin dezagun otoituz. Zatoz jauna, zure herriarengana, eta gorde zure maitasun arduratsuaz, sakramentuen bidez, sagratu dituztunen bihotzak, zure laguntzaz, zaindu dezatela beti, zure errunkien txierra hartu duten betiko salvamenerako sendabidean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikasza izatela jenko guztia dela gaitak eta semean eta Espiritu Santuak, zoazten